Material: 60 teaspoons glue, silicone, and rubber band. Book, wire, disc, and a small motor. Electric cable, brass, screws, screwdriver, temperas, and eta uste ez, bai? Hasieran, trene bat 8 zati berdinetan banatzen da. Ondoren marra bakoitzaren gainean bero itsasgarria jartzen da. Gero hoztu baino lehen eta marra bakoitzaren gainean goilara bat ipintzen da. Hori egin eta gero, koilaren gainean beste zedea itsasten da. Ostean, dokumen egurretik 3 zirkulo margotzen dira, bat bestea zirkulo gutxiago. Gero borrozko zirkuloak zerra batekin mozten dira. Ondoren, egurrezko zirkuloak margotzen dira. Markoa zikatu eta gero, zirkuloak metatzen eta itsasten dira, txirrika bat egiteko. Euskarriak egiteko estrabeak margotzen dira. Gero, arrotaren euskarria egiteko piezak tornillos lotzen dira. Ondoren, metalezko hori batean, zereak eta txerrika jartzen dira. Eta estrabean jartzen da. Itsasten da. Ostean zorgailu txiki bat ipintzen da euskarrien zutabe batean txirrikarekin gomaz lotuta. Gero, sorgailua bonbilla batekin konektatzen da kableen bidez. Bukatzeko urontzi batean txorrota jartzen da beko aldean. Aretoan ezin du gura erabili, orduan pila erabiliko du.